Azpeitiarrak lehenengo aldiz, alkate iziteko aukeri eta hori eman ziatenetik. Azkar ezatea, lau urte proiektuz beteta, lanez beteta, zaitasuneko ditugu, baina batiz bat lau urte erronkaz beteta. Lau urte die berriz zangot, Azpeitiarrak, Azpeitiko lehen emakume alkate izateko aukeri eman ziatenetik. Eta hementxe gaude berriz, eta horretik lehen eta behin, eskerrik asko bihotzez Azpeitiko herriei. Lau urte ondoren berriz Azpeitiko alkate izatie ohore badan niretzako, pozez nago. Pozez, harturaz da erantzukizunez, olako erronka bat, olako herri bat gobernatzi ez talako erronka erresa. Erantzukizunez gobernatzen jarraituko dugu. Ez bakarrik bozka eman diguten 2007 Azpeitiarrentzat, ez? Oinarte ez dela guk Azpeitiar guztientzat gobernatzen segiko dugu. Uste duelako herri honek, azken erronkak, herri gisa konpondu behar ditugula. Guk Azpeitiar guztientzat gobernako dugu eta batez ere Azpeitiar guztiekin gobernako dugu. Oinarte martxan jarri dugu gobernatzeko ereduen sakondu, gazteatzen sakondu, eta gure egiten horrena gurekin nahi dugu. Horretiken, gure gobernatzeko eran, zaintza lanetan aritzen dien emakumeen prestitasune, adorie eta zemena izan nahiko nuke. Askotan, gehienetan, rekonozimenduik ez dakelako. Eta horien eredue presente izan nahiko nuke, eta honekin bateaz bizitza bera erdigunean jarriko. Honekin bateak gure herrira, aukera berrien bide, etorri dien eta gatozen pertsonan ausardiaren ligan hartu nahiko nuke. Behaiek matxede guztie utzi eta gure herrira etorrinak. Behaien lana eta behaien kulturan ekarpera idebenak horiek ere goguen izango ditugu. Baita gure natur inguruin babesa eta guztio maitatzeko kontzientzik eta utebenak. Kontun izango ditugu erronka berritei aurreitako. Eta nola ez gure kultura, gure hizkuntza maite, dinamizau eta amargarritzeko lanik dauden kolektibotako zidiek. Gure eguneroko lanien presente izango zaituztegu, oinarrizko beharrin aurrien zaurgarrienak zareten Azpeitiarrak. Emakumeek lehen lerrun jarrita. Aukera berriek sakontzeko eta bide berriek egiteko ekintzaileek eta kementsuk diren Azpeitiarrak bai. Eta zuen eguneroko lan eskuzabalakin, gaur egungo Azpeititan herri bizile posible egiteko lanintza duten kolektibo guztiek. Zuekin guztiokin, gure baliaberekin, gure eskumenakin. Aurre egingo diogu azken arazo estrukturalai. Prest nago eta prest gaude. Prest gaude eta azken baloriek oinarritzat hartutaz etorkizun bat egiteko. Guk herri gisa jotan nahi dugu. Herri gisa inoz. Horretiken, Azpeitik epe zea, ertanea, urruzea azken erronkei, herri gisa aurre egiteko eskubide izatuzut baita ere, udaleko gainotzeko gidei, eta baita erroar Azpeitiarra nahi. Guztion artik, Azpeiti onio bat. Guztuo bat, eta bizigarrioak egiteko konpromiso hartze dugu. Ederra zu maite duzun herriko horrezkaria izitie, eta oindik eta ederra da, zure horretik, aukera hori izan ez duen emakumeen horrezkaria izatea. Hore bada, lau urte eta gero berriz Azpeitiko alkate izitie, eta saiatzi behintzetez, Azpeititik bazeatik ez